kontatu biguzu, apurtxo bat zelan izan Angel. Angel, gaitan daiala, markinakuen, gordeta hauen, ahasan, gero, diputago itiko. Zer zan gaitan, Karlistie? Da, gaitan daiala, gordeta hauen. Da, horrek eta, ez dira nio egiten, zuen ebilizien. Da, topo guen. Topo guen, bai, bai, hemen inguruen? Bai, zerien, Markinan. Markinan topo guen hori. Da, gero, topo guela eta posit. Baina, horri hile horrako eketa, nik ez da ikastela sartu guen. Baina, zero egiteko sartu gaitxeke, gero kandidat ziren ba. Oso Luis gaitan daia gala, Txarri Pastoria gala. Markinia jumbi, atelia jumbi ere bala, Madrilia jumbi ere bala, Txarri Pastoria geratu dala. Bitxo ez egon dizik ebila. Bai. Eta gero, horri nien, retire, da bizilatzen moduen, da, etorri zan nien, pelotan ermuen. Da, gero, isildi baten sartu, uerrekin. Da meniditik jarrako. Eta horregatik izan Durangoko ospitalien, ez da? Bai, eta gero, Durangoko ospitalera ekarri ben, da, ospitalen osan mediko eta berragakoak. 6.000 jakora, bera egin da. Hori, osatzeko ez dara, eta osatzen burutik eta ganera, zerban amabezutzen da, nire da, eitotzi izan realiz gogorrak epoko horretik, eta jaten likidua analizutako eta medikuak egin eguntizik eitotzi izan, baina egizan. Da gero, Akorreten zara segunetan, ero? Zer izen zan, 36 zien bertan? Ez, urrengo, ja 37? Bai, febreroaren... Da gero, txirakarri heldu. Da, etorri zin, kamiokarabi gudarizek, parentetik, horrek zin lekutik, afitxan eta dana, entierroa. Da, orduen atauti bajatu, urbinengo eskazabeko jendako kuartiguek eta apaguz, eta atartera eta ongorpu. Atauti? Entierro itiko. Detorri zin kamiokarabi gudari, Valentina, kompainiako eta atartin ipinio zien atauti ganien korinen. Da, Kamposantura, gero Alixara eta Kamposantura gero. Eta Kamposantua, kabitxanak, torsanak, gudarile. Artuan zeroit, korrinoi, da doblau, da ama imotzen. Da ama, artuan hauzi izan mariote, ni ama. Da, ono. Zenbat urteok esan?
Zenbat urte Angelek? Zure nebak. Angelek, ama zazpi urte, 18 egin barik, 17 urte zuzan lentera. 18 urte. Eta zan, el chaval, bueno, mutiko hori. Eta gogorra, kasan daitiban, da, zera zan, kasan da, peskan da, Deportistie? deportisti izan. Da, frentien be, atrebidu ez, zuri. Da, gero, beti ez urte osan, da, Ze urtetan jaio zen Angel, zara akordetan? Angelen ipaino urte gehiago. Gehiago, 17 jaio zen, ezta? Zazpi. Urte gehiago. Bai, Urte gehiago esan nahi dira. 20 urte. Da, Osea, 19 urte gaztedoaren indiko zen. bai, da, hau ebre, frentien da sortzien, bueno, gratu zaitez etxien, etxioi, testegoan. Nebie betorri zan, hori zan, hil zana Angel, ezta? Bai. Eta beste nebie? Pedro. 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 Pedro betorri zan entierrore? Pedro etxeragoa, segiduan. Pedro berriro joen zan, ezta? Gero Pedro, txile oteko sortzien, gizu, Bebe. Gero Pedro esaban, berak ez dugula balori kapitana izan zen. Beste bataio batea duela. Ez dugula baloreik anaizi barikotko. Eta bai izan zen da gero kuntzan, bataio korbea.